I wish that I could fly into the sky so very high, just like a dragonfly. Bueno, gaurkoan etxean izan duzu partidua, baina ez da zorionez behintzat irabazteko izan, ez? Ez ondo hasi arren, azkenen gauzak gaizki atera dira eta beste behin etxean galdu indeu. Nahiz eta azkeneko partidun etxetik kanpo maila hona eman genuen, ez dakitzatik etxeen partiduk zailu ditu zaizkigu, gure lagunen aurren nahi galako, edo jendean aurren, baina presio horrek gainditu itigu azken aldin eta ez gea gai partiduk ateratzeko. Eta momentu hauetan aldageletan sartu zaretenean deskantsuan, ze esaten duzu animatzeko edo? Bueno, animatu edo, egia esan gaurko partidadero nahiko aserre, atxeen aldian, baina, azkenen inbarrana guain buru altxa, entrenatzen jarraitu, eta, pixkanaka lan eginez, garipenak iritsiko ja. Eta aurreko partidoan nun izan zenuten? Aurreko partida Iruña jokatu genuen, eta, mailan eman genuen, luzapenen irabazi genuen, eta, esperantza genukan gaur irabazteko, ze hauen kontra han irabazi genuen, eta, etxiera faserako partido garrantzitsua izan ziteken, baina, orain espero beraiek goiko fasean sartzea eta partido hau ez eramatea etxiera fasera. Eta gaurko partidoari begira berriz ere, ikusi dugu jendea ikusten ari zena asko kexatu dela arbitroen gain, faltak direla, ez direla? Epaile lana, bereziki epaile baten lana, denboraldi hasieratik, ez dakit gogorra izaten ari guretzako beste hitz bat ez erabiltzagatik. Eta bagia esan bere jarrera gurekiko ez zaigu iruditzen egokianik, ez dauke inungo epailekin arazoik euki inoiz, baina epaile honek ez dakit zerrokan gurekin, baina saiatuko ga konpontzen, eta bestela bere hortan utzi beharko dugu. Eta urrengo partidua non duzu, Urrengo partidua Paduran jolaste deu, Bizkaian, goran sailkauta dagoen talde baten kontra, eta egia esan partida etxetik kanpo orain arte hobetatik gea, eta espero du emaitza ona lortzaukaun, sentsazio bekin bukatu, eta bigarren fase begira esperantza pixkat I fly above the trees, over the seas, in all degrees, to anywhere I please. Oh, I want to get away, I want to fly away. Yeah, yeah, yeah. I want to get away, I want to fly away. Un partido muy complicado, allí perdimos contra ellos de poco y teníamos un poquito la espina clavada. Tampoco ha sido un resultado, el resultado no ha sido lo que el partido ha dado. Creo que ha sido bastante más ajustado, hemos estado un poquito más acertados que ellos y de ahí la diferencia. Con esta victoria ya nos ponemos bastante bien para entrar en la fase de ascenso, aunque hemos tenido muchas complicaciones desde el principio de año con infinidad de lesiones, pero poco a poco vamos levantando cabeza. Jugamos contra UPN de Pamplona, jugamos en Durango y vamos a ir a por ellos. Allí perdimos, así que la revancha.